lab sindikatuan urteak daramatzago aldarrikatzen enplegu zentru berezietako langileak eskubide osoko langileak garela. 10.000 langile baino gehiago gara Euskal Herrian, baina ez digute egiten dugun lana aitortzen eta lan prekarioetara behartzen gaitu egungo legediak zein enplegu zentru berezietako barne funtzionamenduan dagoen kontrolik ezik. Egoera horren aurrean ordea, LAPen antolatutako langile eta ordezkariok sektoreko langileen eta eskubideen alde antolatzen ari gara. Eta gaurko eguna horren erakusle da. Izan ere, sektoreko dozenak akide bildu gara gaur Altsasun. Datorren urtera begirako ekintza ildoak zehaztu ditugu. Batetik, sektoreko hitzarmen propioen aldeko negoziazioak bultzatuko ditugu EAen eta Nafarroan. Beharrezko urratsak egingo ditugu patronalak mahaira eraman eta gure lan baldintzak hemen Euskal Herrian negoziatzeko. Besterik, prekarietatea bultzatzen gaituzten politika baztertzaileak salatuko ditugu eta lan arrunterako transiziorako proposamenak egin. Azkenik, beste sektore batzuetan ari diren eta aniztasun funtzionala duten langileen lan baldintzak hobetzeko proposamenak egingo ditugu.